eta ongi etorri prentsaurreko honetara. Arratsalde honetan ongi etorri prentsaurreko honetara. Gaur gurekin dugu atsegin handi bat. Gurekin dugu Penelope Cruz antzeslea. Gaur jasoko du Donostia saria bere karreraren omenez eta une honetik aurrea mesedez txanda eskatu eta erantzungo dizuen. Kaixo Penelope, arratsaldeon, zorionak sariagatik, eskerrik asko. Galdetu nahi nizuke, hainbeste urte zineman, urtetxo batzuk badermatzu, jadanik zer ikasi duzu zinematik? Eta zer erakutsi dizu zinemak zure buruari buruz? Eta gero izan dituzun bidaide guztien artean zeinek unkitu zaitu benetan? Bueno, zer erakutsi didan zinemak nire buruari buruz? Bueno, horren beste gauza, ze aur bat nintzen, hasi nintzenean. 14-15 urtekin jadanik lantxo batzuk egiten dituen, eta jamon eta belepok egin zian, nik 17-18 urte nituenean. Ni zineman hasi izan naiz. Eta gauza asko aurkitu ditut nire buruari buruz. Uste dut edozen lanak, beti laguntzen zaituela zure burua azten, baina gure tresnak gu gara, emozioak, giza jokabidea aztertu behar duzu, niretzat zoragarria da, ze ez da sekula amaitzen. Sekula etzera iristen leku batera non erabateko kontrola dagoen, jadanik ikasi duzun zenekien guztia, giza jokabidearen konplexutasunari buruz, zer mugitze arazten gaituen, zer izan arazten gaituen. Niretzat hori da zoragarriena antzezpenean. Eta nire aur jolasak, nire neskatila jolasak 5 urtekin gogoratzen naiz antzezlea izatea zela, gustatzen zitzaidan asko bakarrik jolastea. Ze horretara jokatzen nuen, jolasten nintzen, beste egoera batzuk bizitzera, pertsona desberdinak izatera. Eta horrekin sentitzen nuen askatasun handia, ihes bat zen niretzat. Baina ez nire buruaren gandik ihes egitea, baizik nire burua hobeto ezagutzera eramaten ninduen, barrura begiratzea. Eta gero, antzezle batek ezin du gehiegi lan egin ego horrekin. Gero parte paralelo bat hor gehiago nahasten da, gustatu edo ez. Baina pertsonaia bat prestatzeko orduan eta ulertzeko orduan, horrek beste leku batean gaitu behar du. Eta nik uste dut, hasi egiten zarela, ze askoz ere empatia gehiago duzu, askoz ulermen eta erruki gehiago duzu, batzuetan naiz eta kafe bat hartuko etzen duken pertsonaiak izan, naiz eta maite eta errespetatu, baina antzezleak ezin ditu pertsonaiak epaitu, beraz hor, hasten dira gauzak beste ikuspegi batetik ikusten, eta hori dago ogibideren barruan. Bueno, eta nik suerte handia izan dut, lan egin dudan zuzendariekin eta antzezleekin. Haietako askok bihurtu dira nire lagun, adiskide Goia Toledo edo Salma lanean ezagutu nuen jendea, eta nire bizitzan daramatenak ia 30 urte. Eta orain Edgar, ze harreman dudan Edgarrekin, ez da lankide bat, baizik eta nire adiskide hon bada. Noizean ben horrelako zerbait eramaten duzu, hori ezin da behartu, ez da beti gertatzen, baina egia da errodajetan harreman oso estuak sortzen direla, oso intentsuak. Eta nire lehen rodajetik, jamonetik, azken egunean ni ondoa jo nuen. Ze hau izan bada azkena eta lehena eta azkena zen nire saltsan sentitzen ditzen errodaje batean. Iruditzen zitzen hor egon nahi nuelanik. Eta benetan beha jo nuen eta bigasi begiratu nion, eta esan nion, ea suertea dugun, eta horrelako esperientziaren bat errepikatu dezakedun, eta esan zidan, tranquilo, lasai. Enekien sinetxi edo ez, baina Jaikori esker, suerte handia izan dut.
hemen lehen hilaran, hemen galdera bat daukagu, lehen hilaran. Kaixo, zorionak film horren berezitakoagatik, ikide batek santzikunen gogunean, kazetariok ezakegu kontatzen ze kurranta, zenbat lan egiten duen Penelopek, ze langilea den. Eta bai, pentsatu nuen, egia da, emakume hau beti sartzen da, egundoko saltsetan, komplikatuetan, saltsa komplikatuetan, eta gero gaina ze hizkuntzatan sartzen zaren, eta gaina fisikoki pixka bat alde egiten duzu zure izatetik, zure urteak dira, eta gustatuko litzaidake pixka bat gogoeta egitea horri buruz. Hau da, Penelope langile hori zer da gehien gustatzen zaiona ogibide honetatik, eta gero ere duzun desatxikimendu hori, eskertzekoa da. Ze zu interpretatzen dituzu zure adineko emakumeak eta hori, eskertzen dizut. Nire adinekoak eda batzuetan zaharragoak, eta Kastelitoekin egin dudan bigarren filma, 50 arteko ibilbidea zuen pertsonaiak, baina hori erronka bat da gutako edo zeinentzat. Hau da, besoak zabalik jasotzen duguna. Eta baita ere planteatzen da fisikoa ikaratuta zaude ea Italiako pinta izan behar duen. Kastelitoren beste filma ez ongi etorria izan dadin, gu hor gaude historia bati. Historia baten mesederako eta pertsonaia baten mesederako. Eta leku jakin batetik erabakitzen dugu, egoak iritzirik ez duen leku batetik, nola ibiltzen den pertsonaia horrek, nola ze egiten duen, ze azentu duen, nola pentsatzen duen, gero gaina erabaki behar du zein da pertsonaia horren fisikoa, niretzat hori bizidu zerbait ona balitz bezala. Sekula ez naiz interesatuta egon naiz pertsonaia bera bitan egitearekin, edo gandik antzekoak diren pertsonaiak egiten, ze hori da zailena, ze bai, batzuetan egokitzen zaigu, eta zenbat eta antzeko gago, hurbiltasun handia dago, edo alde gutxiago dago. Hor benetan guk ihes egiten dugu, hor distantzia horretan egiten dugu egan. Beraz, eskerrik asko. Langilea zarela. Hori da baldintza ezinbestekoa nahi balin batuzu honetan lan egin. Eta niretzat hori izan zen zerbait naturala, ze lanean hasi nintzen oso gaztetxo. Baina hori da nik etxean ikusi nuena, ze balioak zeuden lanaren inguruan, eta familiaren inguruan, eta hainbat gauza, hasi ginen lurrak, hankak lurrean jarrita, eta nire familiari zor diot, nire meritua gero izan da horregotean, baina aiei zor diet. Egia da gero bakoitzak erantzun behar duela eta erantzunkizun hartu behar duela, egokitzen zaionaren horrekin. Baina uste dut behar bada horrek ere ballet klasikoak erakutsi ziren 17 urterekin. Hasi nintzen oso gaztelanean, baina urte asko nituen baleta egiten, eta jadanik banuen jarrera militar bat lanarekin. Behar diren orduak, hotza, hotz, bero, gose, hori zen lanaren parte. Eta gainera eskerroneko nintzen lan ban nuelako. Eta gainera nik amets egin nuen beti lan horrekin. Eta urte horretan hasi nintzenan ikusten aukerak errepikatzen zirela eta karrera bat sortuz zijoala. Eta berroda ez zirela 3, baizik eta 10, 15 urtenera matzala. Eta bizitzea nahi duzun horretaz, bizitza hori da eskerrak emateko modu bat. Bizitzari eskerrak ematekoa beti saiatzen gehiago ematen, proiektu bakoitzean gehiago ematen, pertsonaia bakoitzean ahalik eta gehien ematen. Gero emaitza erlatiboa da, ez dago bakarrik zure esku, baina ondo aterak diran filmetan eta atera ez direnetan ere ni bizi izan ditut lehen eta azken aldia balira bezala eta horrela bizitzen ditut. Eta alegintzen naiz ahalik eta gehien ematen. Kaixo, egunon. Nik ere zorionak sariagatik eta zure ibilbide osoagatik. Nik galdetu nahi nizuke, Oskarra irabazi zenuenean, zorionak ere horregatik, eskerrik asko. Zure diskurtsoan, Alcobendas aipatu zenuenean, zerbait esan zuten hangoek, Hollywoodeko eta akademiakoek, interesatu egin ziren nolabait
alkobendasengatik edo zerbait gehiagorengatik, eta gero komentatu pixka bat, mesedez, handik zaudenean Hollywoodetik, lanean, nolabait, ea faltan botatzen duzun espainielan egiteak eta karren lasaitasunako matxo artean. Bueno, nik denbora gehiago pasatzen dute hemen, han baino. Ara joaten naiz lan egin behar dudanean. Edo hainbat bilera batera ditudanean, baina urte asko, bai, egon nintzen gehiago han hemen baino gehiago, eta joan etorrian ibiltzen nintzen, etengabe ibiltzen nintzen egaldian, baina horian nire iraganean dago. Behin ama zarenean nire lehentasuna hori da. Beraz, beste gauza bati, beste modu batean begiratu bartzaile rodajei, zenbat iran bar duten, eta gauza asko ere bai. Baina galdetu didazun ari buruz, diskurtsoa eta bendaz, noske galdetu zidaten, nola izan zen ere bizitzan, eta bueno, ez da hain urruti bizi nintzen lekutik. Eta batzuetan bueltatxo bat ematen dut nire familiarekin bizi izan nintzen kaletik, eta betik unkitzen hau asko, hori beti hasi den kalea, edo hasi izan den etxea. Beste galdera bat hortik, eskuinean, bai? Bai, gustatuko litzateke, zorionak sariagatik, eskerrek asko. Ez dakit atzera begiratu, 20 urtekin, Donostia zinemaldiara eratorri zinen, Todo es mentira filmarekin, ze gelditzen da gaztetxo hartaz, oran ja ikasi duzun guztiarekin eta zure karrerarekin, eta ze sentipen duzu sari hau jasotzean? Eta ez duzu uste agian pixkat goizegi iristen dela, ze uste dut zerela gazteena sari hau jasotzen. Ez alda pixka bat goizegi, oraindik asko gelditzen bat zaizu zure karrera profesionalean. Bai, egia esan nik Rebordinosi galdetu nion, albiste eman zidanean, esan nion mina seguru zaude, ze nik ez dakit behar bada itxoen beharko zenuke zenituzke urte batzuk. Eta gero nola Almodobarreko pertsonaia baten antzekoan naizen ez nintzen pentsatzen. Ez zait zerbait txarra gertatuko, baina hori guztia ja landu dut, eta gogo handia nuen hemen egoteko, eta saria jasotzeko, eta gogoratzeko aukera hauek. Hau da, sari bat emateak zertarako balio du, eskerrak emateko eta partekatzeko zurekin egon diren guztiekin, eta hori da politena. Ez da bakarrik zuri buruz. Lan gogor handia dago atzean, esan duzun bezala, noski, eta hori hor dago, errealitate bada, eta eskerrak hori egin ahal izan dudan. Baina hor jende asko egon da ni babesten hasieratik, hasteko nire familia. Ze gu ez geneukan inolako erreferenterik, ez adiskideen edo familian artean, inore etzen zineman ibili, edo artearekin zer ikusia zuen ogibideren batean, nik esan nienean antzezle ezen nahi dut, ematen zuen astronauta izan nahi nuela, eta inoiz ez zidaten ate hori itxi, baina bai, beldur ziren, beti esan zidaten izan plan B bat, ze ez da oso horra izango, ez duzu inor ezagutzen lortu duenik, baina beno. Nik eskertzen diet ikaragarri, nitaz barre ez zutela egin, esan nienean. Eta jende askori eskertu behar diot. Eta zinemaldiari noski. Hautatu nahi dutelako, sari honetarako, hori izugarri handia baita. Eta zinemaldi honi ni kariño berezia diot. Ze etorri naizen guztietan, asko gozatu dut hemen, behin izan zen Bigasekin, beste bat Kastelitokin, beste bat Fernando Leonekin, eta oso oroitzapen onak ditut. Mesedez, Penelope, zorionak eta Blow ari zinenean prestatzen gogoratzen naiz, etorri zinela orkestera, eta eskatu zen nidan mesedez kolombiarra bat aurkitzeko azentoarekin lan egiteko, gero beste pertsonaia zaila batzuk egin duzu, Virginia Vallejoren asatu baterako, eta lehen egin zenuen hain eder hori Isabel Oliveirarena. Pertsonaia guztiek nola elkartu zaituzte Latinoamerikara, nola izan da lan hori, eta zer gertatu zaizu, zer gelditu zaizu hortik. Asko ze hurbiltzeaz gainera, azentoen bitartez, eta azentuak presatutu dituan pertsona batzuen bitartez, batzuekin hilabeteak eman ditut, esate baterako, nire irakaslea, ez zidema zuzenari bada,
Pavel Girokin prestatu egin nau Olivier Asaia zen azentuko bat tarra egiteko, nik uste du zailenetako bat izan dela bizitzen, baina izugarri gustatzen zait. Eta hilabeteak pasa genuen elkarrekin. Eta gauza asko aurkitzen dituzu denbora horretan zehar pertsona horiekin, laguntzen dizuten pertsona horiekin. Eta kultura horiei buruz erakusten dizute, eta askotan privilegio bat dugu. Egiazko lekuan errodatzen dugu, eta zuk aipatu dituzun filmetan horrela izan da. Eta behar bada Saiasen filman ere bai, gutxienez hilabete bat egon ginen. Beraz hori da gehien betetzen hauena nire lanean. Hau da bideiatu alizatea eta aurkitzea beste kultura batzuk, beste bizimodu batzuk, han egonda. Eta aitzakia izanik, hau da, galderak egin behar dituzula zure pertsonaiarentzat, beti ari nintzen galderak egiten, nire pertsonaiari buruz hori da nik egiten dudana, errodajean beti egoten naiz ikerketa prozesu batean, bilaketa prozesu batean niretzat, hori da lanik interesgarriena eta errodajeak berak baino gehiago betetzen hau askotan. Han, galdera bat dago atzean, Donostiari buruz, zorionak, ze oroitzapen eder dituzun azken urte hauetaz, eta handola sentitu duzu, atzo hartu zintuen jende guztiaren berotasun hori, eta hemen paseilloen dizutena, Kursalen sartzeko. Jendea hemen oso kariñoso da nirekin beti. Eta aurten, nik gehiago sentitu dut, eta oso jende gaztea zegoen gainera, atzo iritsi nintzenean. Eta besarkatu ninduten, askotan nik beraiei, nik ikusten dut ume bat, nesketila eta mutiko bat, eta besarkatu egiten ditut, maitasun asko zartu ninduten. Eta asko gustatzen zaitu hona etortzea, gustatuko litzaidake urtero etortzea. Hemen, mesedez? Kaixo, Penelope, zorionak sariagatik eskerrik asko. Galdetu nahi nizuke inflexio puntu bati buruz. Hau da, Hollywoodea juten zara eta pentsatzen dut horrek bildur eta ziurtasunik sortuko zizula eta baita ametsak ere bai. Espektatiba horiei buruz hitz egiten nahi nuke eta ze beldur eragin zizun aldaketa horrek. Egia esan nire historioa eta inoiz izan maleta hartu eta txartel bat hartu bueltak hori gabe eta suertea probatzera joan. Neri horrek bildur gehiago emango zidan, ni Espainiaren nintzen errodatzen, probat egin nuen, Stephen Frears-entzat, Katrina Bayonasen bulegoan egin nuen, ikusi zuen, eta eskaini zidan pertsonaia. Eta orduan hori izan zen lehen aldia, eta bueltako txartel batik joan nintzen, beraz, lasaiago joan nintzen, filma egingo dut, ingelesez, Amerikar merkatuan, eta gero torko naiz. Eta hemen jarraitzen du lanean. Gauza berak gertatu zen urrengo filmekin, baina lehen 5 urtean beti hain nintzen joan datorri. Arrazoiren batengatik niri segurago sentirazten ninduen, eta ez nuen gainera Europan egiteari ez nuen utzi nahi, ez bakarrik nire herrialdean, Frantzian eta Italian lan egin du, nik ez nuen horri uke egin nahi, nire ametsa zen dena bateratzea, eta zorionez, egin ahal izan dut, azken urteetan. Baina sekula nintzen, esatera, dana jokan jarriko dut eta angeltuko naiz, ni ere Espainian ari nintzen lanean. Eta enuen horrela jokatu naiz, enuen nahi hemen jadanik eraikita zegoena galdu nahi. Arratsaldeon, lehenik eta ben, zorionik beroena, sari merezitako sari horrengatik, eta horren beste zuzendariekin lan egin duzu. Galdetuko dizut, mesedez, zure esperientziatik esateko adjetibo bat definitzeko Pedro Almodóvar, Fernando de Trueba eta Bigas Luna. Norbait definitzea adjetibo batekin imposiblea da. Pertsona horiekin denbora asko pasatu dut, eta pertsona garrantzitsuak dira niretzat, ez dira zuzendari hutsak. Beraz, Pedrorekin lotura oso berezia dut, baina ezagutu nuen egunetik, ia. Eta egunero hazten da, eta adimena irakurtzen dugu elkarri, hau da, lotura oso handia dugu bionak gure artean, ezin dugu inoiz inori ziria sartu, eta gustatzen zaitze hori erodaje batean, horrek bere alde osonak ditu. Eta, ia nire familiako norbait da, Pedro Almodóvar.
oso gertu dago nigandik. Eta bigasi ere, faltan botatzen horrelako egunetan, berak eman zigun lehengo aukera Javierri eta niri, aldi berean, eta asko maite genuen. Eta ez genuen jakin gaixo zegoela eta izan genion agur esan, baina berak horrela aukeratu zuen eta ondo iruditzen zait, errespetagarria da. Oso berezia zen guretzat. Eta gero Fernando Trueba, oso importantea da nire karreran, nire bizitzan ere bai. Jamonueko urtea ere bel epoken urtea izan zen, niretzat bi film horiek ate asko erik ez zidaten eta beti egongo naiz esker honeko. Orain txalo handi bat, Penelope, eskerrik asko. Eta jarraitu aurretik. Ongi etorri emango diegu une hontan WASP Networkeko taldeko kide batzuei proiekzio berezia Donostia Sariari denarira, Gael García Bernal, antzeslea, eta Edgar Ramirez antzeslea. Eta Penelope Cruz ere gurekin geldituko da antzeslea eta Donostia Saria. Dinamika berberarekin jarraituko dugu, txanda eskatu, galdera bat genuen hemen, lehen hilaran. Lehenik eta behin zorionak hiruroi galdera bat egin nahi dut. Peneloperi galdera bat egin nahi diot. Baina hirurei galdetuko diet azken batean. Ni zuzendari bat naiz, hasten ari naiz, baina jakin nahi nuke zuen iritzia. Zein dan lakidetza ideala zuzendari baten eta antzesle baten artean? Zein izan da zuen lankidetzarik onena? Olivierekin edo oroar? Zuk nahi duzu zuzendari batekin ondo ezagutzen duna zer egiten ari zaren eta ikuspegi sendoa duen zuzendari bat. Badakiela zer kontatu nahi duen, baina aldi berean malgua dela eta irekia dela ere bai. Input berriak hartzeko eta historia elkarrekin lantzeko, hori izango litzateke niretzat modurik onena egokiena, edo zuzendaririk egokiena. Eta niretzat kolaborazioaren ideia beti da konfiantza bilatzen dut, eta sinergia bat, abentura berean sartuko garela jakitea, eta gogo bat izatea elkarrekin aurkitzeko misterioa eta esploratzeko ez ezaguna den hori, ondo pasatzea ere garrantzitsua da, pozik egotea lan egiten duzun bitartean, eta ere gauza, bi horriak egin ere bai, eta gero ez dakite onena aterako dela espero izan. Beraz, zuzendari oso da Gael gainera. Niretzat ni ados nago. Urte batzuz lan egin ondoren beti espero duzu erabaki batzuetan ere sartuko zaituztela. Eta elkarren ganako errespetua ere bada, zerbait sortu nahi duzu elkarrekin, ikuste dut hori dela sail guztientzat. Eta horregatik gustatzen zait zinema egitea benetan talde bat sortzen delako, pertsona talde bat elkarrekin lanean. Eta batzuetan ere arriskutsa izan daiteke, antzesle baten lanarentzat. Beldurra batzuetan egiten zaitu bakarrik lan egiten dizu, baina zenbat eta gehiago ikusi denak elkarrekin lanean ari zerela, baina zuzendari bat behar duzu lan egiteko modu hori estimatuko duena. Eta hori, hola gertatuko dena, hau da, orkestra bateko, emozioen orkestra bateko zuzendari bada, eta ez badu hori harrapatzen, ez da gertatuko, magia hori. Galdera bat dugu hemen ezkerrean, kaixo, zorionak ere, noski, Penelope duela 2 urte, hola, galdetu genuen, gustatuko litzaizuken egunen batean filmen bat zuzentzea esan zenuen, baietz, behar bada baietz. Nola bilakatu da zure adimena edo dena delakoa horren inguruan? Urratsen bat eman duzu, hobeto pentsatu duzu, eskerrik asko. Eskerrik asko.
berden nago 16 urte nituenetik gauza bera esaten du. Pedro esan nion La Gloria tabernan lehen esan nion Pedro. Badakizunik zer nahi dudan benetan egin, zuzendu, egin zazu jadanik. Egin oso gazte zarenean, ze benetan sentitzen duzunan egin behar duzu. Baren 45 ditut, eta ez ditemorik eman, ez naiz ausartu ere, baina seinale hona da. Baina edarrek beti animatzen hau. Eta ni zuzentzea. Bai, hor badago ere interesa nire aldetik. Bueno, baina hemen baditut lekuko asko. Hore handi bat izango litzateke niretzako oso zorrotza da, drama oso ondo ulertzen du, eta ni Penelopekin lan egin dute hainbat alditan, hainbat proiektu egin ditugu batera, 3 proiektu batera, eta ikaragarria da proiektuei egiten diezuen ekarpena, eszenak sortzean eta eszenak ulertzeko orduan. Eta ni ere ohitu nahi zurekin lan egitera, eta orduan kontratuan eskatuko dugu elkarrekin lan egin nahi dugula. Prozesu oso erraza izaten da, eta polita. Bai, batera guaz. Por favor. Hola, buenas. Kaixo, lehenik eta bien zorionak, sariagatik eta zorionak 3 filmagatik. Eta galdetu nahi dizuet pertsonaien inguruan, ze puntutaraino papera prestatzeko prozesuak zer ikusia du pertsonei buruzko, egiazko pertsonei buruzko informazioa biltzea horrekin, eta baita ere fikzioa emateko historiari. Bueno, nik beti esaten dut, hori filmaren esku dagoela, eta zuzendariaren ikuspegiaren esku dago. Hau da, egiten da horren mende dago, eta zaila da neurtzea ze puntutaraino. Nik uste dut, beti dagoen informazio guztia, informazioa dela eta gozatu egiten duzu informazio horrekin, ze pertsonaia bat interpretatzea ere da maite mintze etengabe batean egotea. Eta beti ari zara bilatzen zerbait pertsonaiaren berri emango dizuna eta nolabait eraikiko duena egingo duzun horren eraikuntza. Eta gozatzen hasten zara eta gustatzen hasten zaizu. Gustatzen zaizu pertsonaia hitz egitea ere bai. Gustatzen zaizu ingurua barri buruz hitz egitea, eta nolabaiteko konplizitatea ere izatea. Hau da, hori erokeria egin duzuena, hasten zara nolabait ideia batekin, baina azkenean informazioa da. Informazio bat filman egongo ez dena, edo interpretagarria ez dena. Baina lagundu egingo dizuna, pertsonaiaren jabego bat hartzen, jakinez gainera, film guztiak, berrintzezpen guztia dela antzezpen bat. Hau da, ez da realitatea, berez, esedea ez da hori ere, imitazio perfektu bat egitea. Hau da, hori izango balitzateke filma baten helburua, desberdina litzateke, baina oroar uste dut beti berrinterpretazio badagoela. Eta ala ere, dokumental batean beti, bada ere, ala ere, optika badago, ikuspegi bat dago. Realitatea manipulatu egiten duena, eraldatzen duena, ikuspegia, bizioa, beraz, nasketa badago. Hau da, konfiantza izatea informazio horretan, bultzada baten bitartez, eta gero ez ezagun horretara joatea. Eta espero izatea ondo geldituko dela, ze batzuetan, ez dakigu. Han eskuinean galdera batugu zorionak filmagatik, iruditzen zait, ikuspegia, tematikoa, eszenaratzea, oso egokia dela eta beti interesgarria dela. Eta Gaeli galdetu nahi diot, zuk Che Guevara gazte bat egin zenuen, Dias de motozikleta egun horretan, orain gobernuko atarrean ordezkari zara, zer da gehien interesatu zitzaizuna Oliver Sayasen ikuspegian, kontatzen duen gatazka horretan, zergatik, zer da gehien interesatu zitzaizuna film honetan, bai, eskerrik asko, bi pertsonaiak hurbiltze hori, edo une bat dako, hau da pertsonaiak erretatzeko ikuspegia,
mitoekin batera doa, eta hori gertatzen da, ere Ernestorekin Che Guevara izan horretik. Eta ze gertatzen den Manuel Viramontesekin, operazio gizon bat azken batean. Eta uste dut, pertsona hauek azken batean pulsio humanoak dituztela, komplexutasun emozionala handia, komplexutasun afektibo, sexuala, espirituala, denok dugun bezala. Eta hori da interesgarria, pertsona joietan guztietan. Pixka bat mito hori deseraiki, eta utzi pixka bat parte hori kanpoan, eta sartu komplexutasun horretan, eta konfiantza izan. Nik uste dut horretan elkar lotzen dudala, porque azken batean oso garai desberdinak dira, hurbiltzeak, bi pertsona oso desberdinak dira, guztiz bestelakoak, ez ere egin zuten, ze pentsatzen zuten, eta gauza guztiz desberdinak egin zituzten, baina eskerrik asko. Hemen ezkerretan, beste galdera bat, kaixo arratsaldeon, zorionak, hiruroi, bereziki Penelopi, ribi galdera. Zer sentitu duzue Hiruro Kuban filmatzean? Nola izan zen han filmatzea? Eta bigarren galdera, Peneloperi zuretzat zer da zinemaldiko irudia izatea aurten, Donostia saria jasotzeaz gainera, noski. Zuk hasi nahi duzu? Bai. Egia da oso garrantzitsua izan zela historia Kuban filmatzea, eta guretzat ere garrantzitsua izan zen ze gehiago hurbildu giren pertsonaien gana. Han egon da leku berezia hartu genuen, onerako eta txarrerako. Eta kontraesan handiak bizi izan genituen. Eta historiak horri egiten dio aurre. Hain zuzen ere esplorazioa da. Hau da, gogoeta bat egiten da pertsonaien inguruan, normalean pertsona horiek peoiak dira, xake joko bateko peoiak, eta nolabait guk nahi izan genuen aztertu hori giza ikuspegi batetik, drama ulertu, pertsonaia horien drama, nolabait harrapatuta gelditzen direnak politikaren mekanikan, eta nolabait gelditzen dira historiaren gurpilaren mende. Gainera, ez da bere kabuz, ez da norberaren erabakiaren arabera, ez da norberaren erabakiaren arabera gurpil hori baizik eta beste batzuen erabakiaren arabera. Eta bai oso garrantzitsua izan zen, oso intensoa izan zen. Niretzat eta bereziki niretzat gogorra izan zen, ni venezuelarra naiz, eta gogorra izan zen Kuban egotea. Niretzat oso gogorra izan zen egotea, baina aldi berean oso interesgarria izan zen. Eta oso unkegarria niretzat aztertu ahal izatea eta giza esplorazio batea egitea pertsonaien inguruan. Askotan erabakiak ez dira beraienak, baina bukatzen dute txuntxituta, bere bizitza pertsonalak txuntxitu egiten dituzte, historiaren gurpilak zanpatzen ditu, eta familiaren min hori, giza harremanen arteko min hori, niretzat oso garrantzitsua izan zen, hori esploratzea, ariketa oso interesgarria izan zen unetan, nire bizitzaren une honetan. Hau da, Kuba bezalako herrialde batera joatea, eta ulertzea barruan egonda, nola beraiek ere biktimak izan diren ideologiaren nola zapaldu ditun. Beste galdera bat dugu horrezkuinean. Arratsaldeon, ni Iranetik nator, eta Peneloperi galdetu nahi diot. Naiz eta interesgarria izan, zorionak sariagatik, lehenik eta bain, eta interesgarria da, zure lankidetzari buruz galdetu dizute, zuzendari batzuekin izan duzun lakintzari buruz, Asfar Jadirekin, Irango zuzendariarekin lan bat egin zenuen. Zure esperientziak buruz hitz egin duzu, bera Irango zuzendaria den aldetik, baina zerbait partekatu dezakezu gurekin esperientzia horretaz, eta ikusi duzu beste zuzendari irandarren lanak, ezagutzen duzu edo tentaldiren bat izan duzu Irango zuzendari batekin lan egiteko? Bai, esperientziatako bat izan nuen, bai berarekin lan egin nuen, eta nik uste dut beste planeta batekoa zuzendari eta gizaki bezala
uste dut espiritualki oso maila altuan dagoela, eta horrek zerikusia du, ez du inolako zerikusirik erlijioarekin. Nik uste dut bera, zuzendari hori, berak nola ikusten duen mundua dela berezia, eta eta ulertzen duzunean, eta ezagutzen duzunean, ulertzen duzun nola egin dezaken, nola erakutsi dezaken, egia maila hori. Eta esan beharra daukat intentsoa izan zala, egin behar izan nuen zebet intentsoa, ze historioa nolakoa zen, eta ze gertatzen zitzaion pertsonaiari, eta azkenean sukarra ikutzen nuen gauero, egunero sukarra izaten nuen, eta sendagileak ez zekiten ze gertatzen zitzaion, eta noski hori zen estresa, pertsonaien estresak sortzen zidan sukarra. Baina benetan berarekin egon zen momentu oro altxor bat izan zen niretzat, eta berriro egingo nuke, berarekin egin nuke berriro, eta farsi pixka bat erakusten, alegindu zen, zorionez, badugu amets bat, egunen batean egin farsin egingo dula, eta nire urrengo erronka eroa izango litzateke, baina gustatuko litzateke farsi egitea, Oskar benetan maite dut. Beste galdera bat dugu. Galdera bat hirurei hemenago. Hirurok dituzue karrera oso nazioartekoak, hizkuntza guztietan rodatzen duzue, eta gustatuko litzateke jakitea zein den zuen iritzia normala denaren ingurua. Ze ingelesak dena zanpatzen du, baina baita ere badira film batzuk, Lovin Pablo, azentu kolombiarrarekin egiten zenuen ingelesez, beraz zuen egoera, Latinoamerikar eta Espainiarra zareten aldetik, hor dagoen borroka horretan. Nabaritzen duzuen hizkuntzak aurrera doazela, edo ia molestatu egiten dizu ere bai, ze film honetan, asien film honetan, hasieran ematen zuen, Latinoameriko izar guztia zeudera. Galdera dizuet hizkuntzei buruz. Nola sentitzen duzue, ingelesa, ezaketin postura baden, eta gero pixka bat nahasketa hori, hainbeste Latinoamerikano egonda filman eku bat arrerena egiten. Nola bizi izan duzue? Espainiera zegoen, bai. Baina badago pertsonaia bat ingelesez egiten duena, baina hitz egiten du, hau da, ideia hori, uste duzuen gaztelaniak aurrera doala edo zuentzat hori deserosoa, nola bizi duzuen? Yo creo que sí, poco a poco. Nik uste du pixkanaka bai aurrera doala. Guk asko borkatzen dugu, Lovin Pablo, gaztelanez egiteko, eta presupuesto zuen aurrekontuarekin ezin izan genuen, eta ingelesez egin genuen azentuarekin. Baina bai, uste dut, aurrera doala Espainiera, Roma adibidez, horrelako film bateke zema sari irabazi ditun, Maixula Madam, baina gero aukera gehiago daude, eta uste dut asko aldatu dela. Nire karreraren hasieran, ni kanpoan egiten dituen filmetan, pertsonaia baten bazidaten, Brasilagoa edo Kolombiakoa, batzuetan kometitu egin behar izan nuen, edo zuzendaria edo izela, ezin nuela nire azentuarekin hitz egin. Hau da, hitz egin behar nuela, beren azentuarekin. Eta askotan iruzkin hori komentario goten zen. Big audience, publiko handia, ez da, bereiziko. Baina guretzat hori pixkat irain bat da. Hau da, nola ez dela, belarria konturatzen da. Eta gehiago. Belarria ezi egin behar da. Beraz, nik uste dut hori asko aldatu dela, baina oraindik ere borroka latza galditzen dela gainera. Gugan dagoen zerbait da. Hau da, ingelesari buruz, esaten duguna dena betetzen duela. Gugan dago. Hau da, gure filmak, gure herrialden artean bidaiatu behar dute, hori tragedia bada, hori axola bakeria hutsa da. Eta zer ikusia du gainera, ezakit, sormen gutxi, bultzada gutxi, hau da, borronte politikoa egon behar du, gure filmak bidaiatzeko, eta suertea dugu. Elkar ulertzen dugu, partekatzen dugu hizkuntza batean. Eta gu bigarren hezkuntza gara munduan.
hau da munduan bigarren hizkuntza da, eta borrokan ibili gea horrekin, eta egiten ditugun ahalegin guztiak, eta beti ematen du zaldi nekatu badela, baina uste dut uneren batean, nik uste dut gure esperientzia zinema egiten, pentsa ezina zen lehen espainieraz film bat egitea, aurrekontu altua zuen, pixkat altua zuen film batean, gaur egun ezinezkoa da ingelesez egitea film bat, gure historiari buruzko zerbaiti buruzko film bat balima da. Hau da, listor sarea ingelesez egitea, irain handia izango litzateke, edo benetako xautze bat, kontutan ez hartzea geografia bat, historia bat. Hau da, ze gaitasun dugun gainera guk kubatarrena egiteko, eta kubatarrekin batera partekatzeko, eta profesionalizatu ere gure buruak gehiago. Beraz, hori gugan dago, hori da egin behar dugun zerbait, eta zinemako arlo guztietan, eta publikotik hasi, eta finantzaketara iritsi arte, hor dago erantzunkizuna, gure filmak, gure hizkuntzatan ikusi izateko. Galdera bat dugu hor eskuinaldean, Kaixo, Penelope, zorionak filmagatik, eta egin duzun guztiagatik zure karrera, egin zenuen lehenetako bat gure herrialdean izan zen, Grezia, La mandolina del Capitán Corelli, hiru galdera ditut, jaso zenuenean Oskarra izan zen Woody Allenen filmagatik zegorapen dituzun horrekin, eta Pedro Almodóvarrek bere eta filmak Oskarretan egongo da. Nola sentitzen zara filme horretan parte hartzeaz? Hiru galdera, barkatu hainbeste denbora hartu izana. Gustatu zitzaidan Grezia, lan egitea Kefalonia, gustatu zitzaidan ikaragarri, udara osoa pasatu genuen, han lanean, eta oso esperientzia magikoa izan zen, ze lekuak oso kutsakorra da, eta energia kutsatu egiten dizu, eta inoiz ikusi dudan lekurik ederrena da. Beraz, ez sekula astuko, esperientzia. Eta gero galdetu didazu, Pedrorekin lan egitea beti izaten dudan bezala, esperientzia bikaina izan zen. Ez du inolako kontsegurik egiten, bi hartze egiten ditu, eta kito, beste ritmoa oso desberdina du, konparatzen bilimezu Pedrori gustatzen zaio ensaiatzea pilo bat, niri bi sistemak gustatzen zaizkite, moldatu egiten naiz. Baldin badakit zuzendari batekin antzesten ez baldin baditu, ordu nik nire asko prestatzen du nire burua, baldin badakit ez duela ensegurik egiten zuzendari batek. Eta Pedrorekin ez du nahi nire antzezpen irakaslearekin egitea, nahi du utxik eta fresh iristea eta dena berarekin egitea hilabete askoan. Beraz, sistema desberdinak dira, eta biak dira ondo, eta ni egokitu egiten naiz eta asko ikasten duzu egokitzen. Esate baterako Olivier Assayasen kasuen, bera erotu egiten da, ez genuen ezer entxe ingatu, ez zailo bat gustatzen, eta ben erregutu egin nion, ze mugimendu asko genuen, eta posizio asko genituen, eta elkarrizketa asko, eta esan nuen, behar dut mesedez mekanikoki entxeiatzea, eta oso kezkatuta zegoen, ez zailo horrela lan egitea gustatzen, baina galdetzen badio ematen dizu. Baina interesgarria da, guretzat sistema desberdinekin lan egitea. Eta denbora dugu azken galdera erantzuteko zorionak filmagatik. Penelope, galdetu nahi nizuke Olgaren pertsonaia deskribatuko bazenu, zeintzuk izan ziren zure gakoak antzezle gisa hain egiazkoa izateko. Eta azentoa, eta esan duzu, sakondu behar duzula, zailena izan dela, kolonbiarrak egin dituzu, ingelesa ere bai. Zergatik azentuko batarra, eta gustatuko litzateke referentzia batzuk ematea, ze batzuk Miami edo Gran Canarian filmatu dira, 2 aste egon ginen Kanarietan. Zuekin pixka bat gehiago, 2 aste, bai. Kanpoaldeko batzuk egin genituen, espetxeak eta kanariarrak beti bezala tratatu gintuzten maitasun handiz. Eta azentuarena esaten du, ze behar bada danik gehien gustatzen zedena, ze gogo handia nuen kubatarrena egiteko.
Beraz, askotan amestu nuen azentu hori egitea, eta azkenean, hilabetek eta hilabetek egon nintzen, hau aurrera aterako dugu Pabelekin kontatu dudan bezala. Eta asko gozatu nuen. Eta hola ulertzeko, gu guztiok pertsonaia hauekin informazio oso zehatza genuen, egiazko informazioa. Baina nik enuen imitazio bat egin nahi. Nik nahi nituen bere bideo asko ikusi, elkarrizketak, eta behar nuen gainera beste emakume batzuekin hitz egin. Antzeko moduan pentsatzen zuten, ze prestatzen zuten jakiteko, eta nire bertsioa sortzeko. Beste batzuetan, esate baterako Donatelaren egin nuenean, jakina erabaki nuela, obsesionatutan egoen berarekin. Eta hilabete askoan ikasten egon nintzen, elkarrekin egiten genuen. Alik eta material gehiena aztertzen genuen. Ari zarelako mundu guztiak ezagutzen duen jendea, antzesten denok dakiten dola, mugitzen diran, keinu egiten dituzten, baina kasu honetan ezagunak dira, baina ez maila horretan. Beraz, zuk sortu dezakezu asko zere leku libreago batetik, eta emakume asko eta gizon askok lagundu zidaten ulertzen pertsonaia. Zemutatako emakumea zen. Zoritxarrez ez dugu denbora gehiagorik, mesedez txalo bero bat taldearentzat.